zientziaren arloko emakume eta neskatoen nazioarteko egunean, Euskal Herriko Unibertsitateak bere ahotsa altxatu nahi du berdintasuna eta aniztasuna laborategi eta aurkikuntza bakoitzean integratzeko inspiratzen gaituzten emakumeak omentzeko. Haien ondarea eta eraikitzen ari diren etorkizun oparoa errepasatuko ditugu. Izan ere ezagutzak ez du generorik ezagutzen eta bikaintasunak ere emakume izena du. Gizateriaren erdia ikerketatik kanpo ustea sekulako galera izan da. Bestalde, kualitatiboki, emakumeen parte hartze horrek pentsamendu aniztasuna, ikuspuntu aniztasuna ere badakar. Matematikan adibidez gero eta emakume gehiago sartzearekin batera, zabaldu egin dira problemak aztertzeko eta bideratzeko moduak. Zientziak erakartzen dituen neskatila horiek, nerabezaroan ez dezatela galdu bokazio hori. Hona heltzeko azkenean gauza asko alboan itxi behar dituzu. Ze azkenean familia daukazu, nahi dozuz umeakin egon, umeak bainatu, umeakin arratzaldean egon, eta hori gizonetan gitxitan ematen da. Orduan, azkenean gauza asko itxi behar izan ditut bidean, baina azkenean lortu izan dut. Emakumeak zientziari egiten duten ekarpena nire ustez da erreflexiboagoak garela. Hau da, zientzian emaitzak lortzeko erreflexiboagoa izatea, hobeagoa izaten da azkarri ibiltzea baino. Desde pequeña siempre he sentido la inquietud por saber cómo funcionan las máquinas, su diseño, su construcción, cómo se genera la energía, los fluidos, es decir, una mente muy ingenieril, muy científica, muy ordenada. El primer desafío al que me tuve que enfrentar fui yo misma, creyéndome y convenciéndome que sí que podía ser ingeniera, científica y que además podía trabajar o desarrollar mi vida profesional en las temáticas en las que me gustaban y además convencida de que yo podía aportar algo. Zientzialari izatea ez da txikitatik nahi nuen gauza bat, baina beti gustatu zait zientzia ikastolan eta matematika ikastea erabaki nuen eta bukatzean enpresa batera joatea ez nuen ere burua ikusten eta erabaki nuen tesia egitea. Eta tesian ja ikusi nuen zientzia gustatzen zitzaidala eta hortara dedikatzea erabaki nuen. Emakumeak zientziari egiten duen ekarpena, dibertsitatea toki guztietan gauza ona da eta nik uste zientziak dibertsitatetikan onura asko ateratzen dituela eta ezinbestekoa dela emakumeak ere zientzian egotea. Zientzialari izan nahi duten eskei esango nieke haien ahotsa entzunarazteko, besteen bezain baliogarria dela eta haien lana aurrera eramateko. Egingo dutena besteena bezain ona edo hobea dela. Zientzian, emakumeok ditugun berariazko erronkak gainditzeko, nire kasuan funtsezkoa izan da nire gaitasunetan sinestea eta bestalde estereotipoek nire helburuak mugatzen ez uztea. Emakumeok zientziari ikuspegi ezberdinak eskaintzen dizkiogu, ikerketa, aberasten dutenak, sormena eta berrikuntza sustatuz. Nolabait esateko, emakumeok ukitu berezia ematen diogu zientziari. Las mujeres en la ciencia, además, tendemos a involucrarnos más que los hombres y tendemos a darle a todo un punto de vista más personal. Eso tiene a veces sus complicaciones, pero yo creo que en general aporta mucho al trabajo que hacemos. Yo creo que a las niñas de hoy en día tampoco hace falta animarlas especialmente a que hagan carreras científicas. Yo creo que ellas ya son más libres de lo que éramos nosotras, no sienten esos límites que igual nosotras veíamos de pequeñas. Pero bueno, en todo caso, la forma sería apoyándolas y dándoles referencias, ¿no? O sea, que conozcan casos y que sientan que lo que ellas quieren hacer pues, es perfectamente aceptable, legítimo y apropiado. Emakume zientzialariei bi erronka nagusiak izan daitezke haurdunaldia eta gero amatasuna.
Haurdunaldian adibidez oso zaila da segurtasun arrazoiengatik laborategi batean lan egitea eta horren ondorioz karrera zientifikoa eten egin behar da edo jarduerak egoera horretara egokitu behar dira. Amatasunari dagokionez, zaintza ardura gaur egun oraindik ere emakumeen esku dago eta horrek eragina ditu amak garenengan eta adineko pertsonak edo zaintza bereziak behar dituen pertsonak ardurapean daukaten emakumeengan ere. Emakumeak zientzian urte askotan ezkutuan egin dute lan, eta hori ez da ikusi eta hori nik uste dut oso garrantzitsua dela gaur egungo gazteak gehien bat ez, ezagutzea. Beldurrak baldin badauzkate ez izateko. Ikerkuntzan gaude eta egongo gea eta algea egon, eta beste arlo guztietan bezala ez dago mugarik emakumezkoa izateagatik. Ausardiazko, ilusiozko eta adorezko istorio hauek inspirazio izan daitezela. Eraiki dezagun mundu bat guztion artean, non jakin minak ez duen mugarik ezagutzen eta non esploratu, ikasi, lagundu eta lideratu daitekeen generoa alde batera utzita.